aplauso eta korapilo berekoa, arazoak dirudien arren beti erekoa, konpromisoa gaur hartu denaren antzerakoa, lagungarri da hurbildu dadin amaierakoa, naiz eta ez den biderik xamurrena gorakoa, norbera pauso bihurtzen bada tontorrerakoa, egingo dugu bidea urrundik etxerakoa, eta norbere etxetik elkar bizitzarakoa. Milaka eta milaka herritar gara, 650 mendi igotzen ari garenak. Euskal Herriko luze zabalean, 650 mendi, guztiak alderrikapen berarekin, ez? Euskal preso izgari eta deportatuen etxeratze prozesua azkartzea eta abian jartzea, ez? Eta aldi berean, herri honek behar dituen elkarbizitza eta bakerako urratsak ematea. Beraz, eskertu nahi dugu, herri eta auzo guztietan egin den lan guzti hori, gaurko eguna aurrera eraman ahal izateko, ez? Egun handi bat, adierazten duena berriz ere, euskal jendartearen gehiengo bat, konponbide bat eskatzen ari dela behingoz euskal presoen egoerarentzako. Beste alde batetik momentuaren garrantzia, egia da mugitzen ari dela, orain arte mugitzen etzen espetxe politika hori, egia da Euskal Herrian lortzen ari diren konsensuek eta akordioek bide hortan laguntzen dutela eta norabide horretan urrats gehiago eman behar direla. Oraindik salbuespen legediarekin ez dugu amaitu, oraindik urrunketarekin ere ez dugu amaitu, eta norabide horretan urrats gehiago eman behar dira, eta hor jarri behar dugu guztiok gure datozen hilabetetako jarduna. Gaur bezalako egun garrantzitsu batean, Ezkaga mendi esanguratsu honetatik eta euskal preso eta iheslari eta deportatuen etxeratzearen aldeko mobilizazio erraldoi honetan, gogoan izan nahi dugu berriki utzi gaituen Fran Balda, eta gogoan eta eskertu nahi dugu presoak etxeratzeko bide horretan Franek urte guzti hauetan egin duen lana. Erantzunezak bide noiz helduko aiz libre, etxera libre. Denak izaterik errikide Bide, zapalduen bide Ez aldu posible Zutik ibiltzea nire Erantzunezak bide ez zuten imposible. Erantzunezak bide izan gaitezen libre, bidez bide libre. Pauso bakoitzan atzetik bestea, bizikidetza jarrita elbide, denak eskubide denen jabe, bide baten zainena da gaztea, herri gaztea, luze bidea, gelditzeko batere astirik gabe, hasia da sentitzen ekea, talare oinez izan arte libre.